Bai. Bueno, Gabon. Bueno, amaierara aiatzen ari gara, eta eguna bukatzeko zenean, bueno, Bizkaiko talde bidazkagu, lehenik eta behin, Arratiatik, Kristonak. Lehen ezagutu zaitxugu Eskean Kristo taldearekin, pixkate holan jakitzeko, aldaketa, zeitzik, izena, Eskean Kristo, Kristonak, ez dago aldaketan dirik, baina, bueno, ze bide egin duzu hor? Da gure bigarren saiakera euskal rock'n'rolla salbatzeko. Lehenengoa izan zen Eskean Kristorekin, orain bigarrena Kristonakekin. Hori da, aber, hau bete hortz gehatzen garen, bueno, hori da diskoaren izenburua, ze bildu duzue disko horretara? 8 abesti eder eta 5 kolaborazio zoragarri entzutekoak benetan. Oso disko rockeroa, divertigarria, eta bueno, entzun eta esango diguzue, beste barik. Zentzian zuek. Bueno, besterik gabe, diskoa non topa liteke, erosteko? Edozein lekutan. Edozein lekutan, Eta leku guztietan. Hori da. Eskerrik asko Peio, bega, egurre! Zertoa txarto
Haulen ere jo dugu. Jabitxunean sarturten bat Bafletati Saramaren Iñaki eskatazatzen beste bat topi kontatu nahian azken bataiak arindu behar neketan segiteko ketxus eta konpainia zantzoka ardoaren bertutzen adira ta betikoen kontura betikoa ta ze propine hau ez tokamerike kasaiako pata porno gogorra egunero koituriko menua kondizi arrastua eskilara pekua Lehenengo joten dugu eskantok. Meza baltzonetan Samerra gauela, farrapurtzailea, bezapeko ulea Zapaitxaskorra, izerdi gordina, likitza, lakatza, lokatza, bekereke iztu, zinbilizan bolo.
zubarra, okozbeko bizarra. Beza baltzonetan, agarruzi gehiagin. Agarruzi, agarruzi, berria azpigorri batza ezin zuritzuta bil bere azpikeria Nahiko ondo. Beirauntziak zutan, zingladura luzetan, tolesturik eguzki gaztea, zeru itxasoa gainezka. Azken epai eguna igarri daiteke kafe honen ondarrean, bai, barkan azazun ez dut nahi, damutuko ez banaiz jada, aldatuko ez banaiz batean bale, gehienetan kale, pausu bat abante, Jamaikaen bate, gutxitan gare, popizarren pare.
Edan dugu eta okertu zaigu bibotea. Zein daba herri honen borondatea, amestea, antzestea, aberaztea, batean bale, gehienetan kale, pausu bat abante, Jamaikaen bate, gutxitan gare, popizaren pare, jauzitakoen bat, ez bada belaino Eskerrik asko. Azkena. Eskerrik asko dan hori, tortearren. Urrungoan tabarneagaz. Hobeto.
Agur.